Zer moduz? Ondo, bai? Ondo. Prestatoz? Bai. Prestatoz zure bakarrizketa egitera? Baina bakarrizketa bat inbio, tal. Bueno, galdetu ingo duzta zue. Hori da? Bale. Orduen bai. Lasai. Irrifartxu bat, hor. Irrifartxu. Bai, hori xe. Gusto da bai. Kepa Errasti, fadoak entzuten ditu zituen gizona, da zure azken obra, baina ez hori bakarrik zuzara, abeslaria ere bai, antzerkilaria, gidoilaria, aktorea, idazlea. Bai. Ezta? Bai, bueno, gauza asko, ez dakit interesinu egiten dagoela entzutia, baina bai horri gauza guztiok inditut, osea, que ez ezik ez dut esango. Eta non zen... Horekin identifikatzen zara gehien? Identifikau, beti esaten dut ni aktorien, azela, gehien gustatzen jaten lana guzti horreitatik aktore lana dalako. Baina, bueno, besti bestutziet ez ezik esaten jaten emutu ustilako. Bai, ezta. Show humanitza gustatuko litzaizuke? Adibidez, balio dizu baita ere? Baita, zatik ez. Bai, olako api inizen ditugu, bai. Bueno, eta fadoak ere, bai, fado kantaria ez dakit bazaren. Hauin dela gutxi bateron batek esan usten, jo, ez que fadoak beha abesten dituzu, ez, a ber, ez ditut, bueno, hain bai... Eta ongi gainera. Antzerki obra ontan abesten ditut, baina ez ditut sekula abestu, oza, ontarako prestatu nituen pare bat fado, eta... Eta portugesez eta dara edo euskeraz. Ez portugesez. Portugesez. Excelente, Ez da gitxondo txarta ikendoten, baina bote ikendoten, eta gero, bai. Eta fadoak abeste ez da batere erraza, Ez, ez da gitxondo ikendoten, osan gure, nik bota ditut nire estiluen, eta ez da gitxondo fadoa bezlari batek, edo fadoa gustatzen jakon batek zer esango leuken. Baina, bueno, ausartu gara eta botaten ditugu. Euskaldun ontzat zora garri. Oida. Kepa, fadoak entzuten dituen gizona, antzeslana, zertaz doa? Zer kontatzen da antzeslan horretan? Ba, antzeslan horretan kontatzen da bidai bat, bi lagunen arteko bidai bat, Ander eta Mario, Mario kamioilaria da, eta Portugalera bidean doia bere gurasoak bizitzatzera. Orduan, jasotzen dau autoestopiken Ander, eta hasiera baten ez die konturatzen, baina umetatik ezagutzen dien bi lagun die. Ikastola garaixan elkarrekin ibilitakoak, eta gero herriz banandu zienak, eta ordutik ez dago elkar ikusi. Zuzara Ander, gainera. Dinaz Ander. Eta Ander doia, Aiamontera, Huelbara, fado lehiak eta amater batera. Orduan, izango da bien arteko bidaia hori elkarrekin, eta hortartien egongo da, hirugarren pertsonai bat, sekule ez dut esaten oso masku izenekua. Masku. Ados. Masku, ez dugu ezer gaixo esango. Masku? Eta masku kapur bat, ba bueno, bidaia hori baldintzatzen dau, bi mutilonen abentura ontan edo gutxi gora bera, esan daigun hori dala. Zan aitzaki bat azkenean maskulinidadeari buruz hitz egiteko, eta gai horri eutxi genutzen, eta hori kontatzen gabitz. Bueno, Ander, Mario eta Masku, eta bestelako izenak esan da, Ane Gabarain, Iñigo Aranbarri eta zuzeu. Bai. Ezta? Bai. Ez da elkarrekin egiten duzuen lehen da biziko antzelana gainera, zuke ezagutzen duzu elkar. Bai, irurok elkarrekin egiten duena, bai. Baina nik Iñigokin goenkalen lan inauen, gero txarribo dantzerki obran lan inauen, eta hanekin bieta baten lan inauen, eta gero terapiaz izeneko antzerki obra baten bebai. Orduan, ezagutzen hauen zer zan bai batekin bai bestiakin lan eikia, baina irurok elkarrekin sekula lan inbarik. Eta fadoak gogoko dituzu. Bai. Zein da playlista bat egin beharko bat zenu? Zein da... Iarrapa, unau zuen. Zure guztokoena edo, baduzu bat asko gustatzen zaitzuna. Jo, ba, behitu, hemen antzerki obra honetan, ez dakit jondo esango temez, gua dos meus ziumez abestisa jotzen dugu, eta erabaki gauen abesti hori jotzia, entzun nahuen nian, maite minduta geratu nintzelako abesti horrekin, eta ari ginen nian antzerkisa prestatzen, eta berze fado abestu edo... Ba, jo nahuen abesti honekin, eta ba, igual hori izango neuke, askotan entzun duten abesti bat izan dalako hau prestatzeko, klaro. Eta nolako izaten ari da jendearen harrera? Ba, oso ona. Ba, geneukan beldurra apur bat, ze aurretik indako lanekin aldendu gure gauen, estilo aldetik eta hola. Eta, hasi gauen nahiko, bueno, galduta gidoi bat ba geneukan, baina... Ez genek izen oso ondo zer urtengo zan, antzerki prozesu, oza, ensaiu prozesu hortatik. Eta konturatu ginen nahiko historia, bueno, gidoiti bebasetorren, nahiko historia, bueno, surrealismo kutsuak zeuzkan historia bat zala. Eta orduan esaten, haber jendiak hau nola jasotzen dauen. Baina egisa zan, ba oso erantzun polik eukidou. Askotan esan dut elkarrizketetan eta hola, gaur egun dauen egoera honekin, ba publiko gutxeu dauela eta musikoa erabili behar dela eta hola, ba, askotan ez da perzibitzen oso ondo jendia zela jasotzen da bilen, ez? Eman aldi bat, irrifarriak ez die ikusten, eta mezkimen jentiak algara egin dau. Klaro, eskabar, Ane Gabarain daukogu. Eta oso personaje politiak
dauko. Eta zer da, komedia bat edo... Bai, batez bezango nuke komedia badala. Tartekatzen da, bueno, guk aurreko lanetan behola jokatu izendu, apur bat komediatik dramara salto egiten momentu batetik bestera, eta hemen be hori badau. Baina, bai, hola trasu generaletan, komedia bada, bai. Fadoak entzuten dituen gizona, horretaz gain, obra gehiagotan ere ari zara parte hartzen, bai. Antzerkian besteak beste Sisiforen paperak, bai. Egiten ari zarete, egunkaria auzia, ez, egunkariaren kasua, egun horiek taularatu dituzue, bueno, gaia korapilatxua da, nolako izan da hori oholtzaratzeko esperientzia hori? Ba, nietzako alde batetik ohore bat, eta erantzukizun handixabe bai, ba, bueno, ba, oso iraganien oso reziente dauen kontakizun bat kontatzen gabiltzalako, iruitzat kontatu biharrekua gainera, eta horregatik esaten dut ohore bat bebai ez, eta oso politia eraberian, ba, jendiak asko empatizatzen dauelako gaixakin, emozionalki bai, eta hondikan oso presente dauko huelako, eta orduan, ba, jendean oso unkituta gelditzen da. Eta nik uste oso obra politia dala gainera ikusteko. Eta gainera zuetzara edonor. Ez. Zezuk egiten duzu Martxelo Otamendirena. Bai, antzerzlanian Carmelo Beramendi. Moldatuta dau, apur bat... Inork ez ezagutzeko, ez da? Bueno, jende guztiak daki zein dan, baina, bueno, apur bat distantziamentu hori itxeko baita, ze gainontzeko personajeak fikzionauak die, bueno, diegunkari bateko langileak, baina bai dau Martxeloren papera eta Torre Aldairen papela, bueno, benetako pertsonai batzutan oso oinarrituta eta oso identifikatzen garrisak dien bi pertsona, jorduen bi hoiei, izena moldatu jakien, nolabaiteko distantziamentu bat eiteko, ez jausteko ez imita zinuan, ez, bueno. Iñaki Uria izan genuen hemen gonbiatu duela hilabete batzuk, eta berak esan zigun, gonbiatu zenituztela alako aurre estreinaldi bat egitera beraiek, bueno, momentu horiek zuentzat ere, zu adibidez, jakinda, Martxelo Otamendi, aurrean, zeneukala, esperan lo egintzen nuen? Ba, urduri hau nintzen, eta berari esan nuntzan, eta gainera izen zan, urnietan izan zan, teloia zabaldu, eta zartzen gara banamana, baina pare parian, pun, bera. Laguntzen du horrek pila bat, eta... Denbora guztian bera ikusten zenuen hori. Bai, gaina aurreneko filan. Baina, bueno, ez, ondo, nik uste dut, bueno, eurak esan biko leukie, baina oso eskertuta kontatzen duen hori kontatziagatik, eta nik uste dut geu bebai gogotxu hori kontatzeko, ez? Orduan, esperientzia oso politia egisa esan. Eta gero, zer esan zizun, zuri? Eta gero, esan usten, ba, ekixela oso urduri ninguela, ez dakit zeinek txibauzutzalako, eta, bueno, ba, hasieran oso unkituta, ba, bueno, kontatzen dana kontatzen dalako, eta zuk lehenengo pertsonan hori bizitu izan dozunean, ba, ez dalako, bueno, ba, gogorra izango dalako suposatzen dut, ez dakit hori ikustia, eta oso eskertuta, bai, oso eskertuta kontatzen genuen guzti hori ikustiakin. Beze, kasu honetan, errealismo handiarekin kontatzen da, egia, gertatutakoa. Saiatu ginen baita, bai. Horrek ere pixu handia ematen dio antzerkiari. Bueno, kontatzen da, egunkariako auzia bai kontatzen da, baina kontatzen da baita, igual, kasetaritza redakzio baten eguneroko bizitza zein dan, eta bertako langileen eguneroko bizitza hori zein dan, ez? Eta horrekin baita oso identifikauta sentiru ziren, auzia zaratago, ba oso identifikagarrisak ikusten zituzten pertsonai asko, eta gauz asko igual, ba, grazia puntu batean, ba, igual, kasetaritzain gertutik, bueno, ni kasetaritza ikasi nahi, baina esan gurot, kasetaritza gertutik bizi ez dauen jendeak igual harrapatzen ez dituen gauzak, ez? Eta, bueno, gustora ikusi eguien. Antzerkietaz ari gara, gehiago ere badira, baina goazen orain, telebistara, edo etorra gaitezen telebistara. Bai. Horrez gain, barre librean ere bazabiltza. Bai. Eta horrek demora desientek enduko izu gainera. Bai. Eta, esan minan, burua uste, baina zentzu honian esan gure dut. Bazkenian, astero ebili bigarelako monologoak prestatzen, esketxetako gidoiak prestatzen. Claro, ez monologa bakarrik, esketxak... Bai. Baina, bueno, oso gustora, oso ondo pasetan dugu. Igertzen da, egisera. Nik ikusten dudan ean behitzat, igertzen da. Bai, orduen, ba, horrela ondo pasatzen duela. Fado ari buruz izketan, zure gustoko fado kutxuna aipatu duzunean, gogorarazi dazu, barrelibrean egiten duzun pertsonaia bat, nola da? Ah, Martxinu. Martxinu. Bai, hori, Martxinu. Martxinu. Bai, hori, gainera kasualidades izen zan, oza, hori... Esketzan agertu bihar berez, alabe arrezmogon izen zen, grau gauen, baina besta, oza, esan, venga, azentu brasileinua jarrikutzau eta bota gauen, eta esan, ostra zer oso sentitu, nazen, eta esan, igual gaixotan agertu bihar da, ez, eta hola urte esan. Barre egiten duzu eta ongi pasatzen duzu, baina erraza da eta divertigarria da egunero komedia egitea.
Ba, bueno, badauko bere hori askotan izan izan da, eskalien, bueno, niretzat pasauela, baina jende asko galdetzen duena, venga, konta bat txiste bat, ba, ez egun ez dokutzuk barre eragiteko gogua, baina, bueno, bai da egisa, ba, agradablia dala, barre eragiten energia hortan, edo giro hortan, lan eikia, beti ez da erresa. Horregatik bai, hainbeste inditugu ja, batzutan joaten garela igual beste gai batzutara, ba igual humorerako bide gutxia bizten daudenak, baina, bueno, ba, mezu interesgarriak euki aldituztenak. Baina, zuk egun txarra dakarzunean plato batera do grabatzeko ordu horretan, egun txarra eduki ja, zen moduz hori? Ba, bueno, ba, aurrera inbiar. Aurrera inbiar, bai, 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 ez da besteik, ez da besteik. Ez da, erresa hori, Ez, ez, baina, bueno. Artista horretara ere oituta, bakarrizketa asko izan dira oso onak eta politak egin dituzuenak, bada bat zurea ikaragarria izan zena eta benetan birala izan zena, euskalkien inguruko bakarrizketa hau benetan ederra. Ni udaran Euskal Herrian geratu naiz. Bai, pasaden urtean Jonek komentatu zuen bezala, urten turismo lokala egin dut. Eta kriston parajeak ditugu Euskal Herrian. Mota guztietakoak. Euskalkiak beste. Donosti hasi nuen... Ai, ai! Kaka! Donosti han! Hasi nuen nere bidaia. Ze ai txatxia baitauka Donostiak. Batzoi kriston amorru ematen dia Donosti a ai txatxi hori gabe esateak. Neri Donostiaren zetak ematen dit kriston amorrua. Kristona, zainzuria, zuazubizkar, zatzaizkizue. Aber, igual inbidia izango da, baina nola da posible zeta hori hain ondo ahoskatuta esatea. Da, Donostiati zautza moitu nintzen, no? Txaparrotan, no? Zarautz, no? Kostako beste herri bat, no? Kriston biztak, no? Getaiako arratoia fonduan, no? Getaiak ere aitxatxia, no? Baina han ere jendia, no? Da, getaiatik... Jende hartetik aldegin haien Azpeitile pasauta Loiolako Tierra Santan barrena Azkoitilen egon aldile. Baina askoikine kriston beru eituzunez, Elizataiko barriketan urtrago bat jo, da berrize kostaldea muitzie pentsaunun. Ondarrure. Ondarrun la hostia ira. Ondarrun da horri ingurun, ahi txatxia popatik hartzera bizaltzen dabe. Popatik hartzi. Haizu. Hau bizantzen sekulakoa. Haze entrenamendu, haze lana. Beti guztatu izan jat, beti guztatu izan jat, euskal kixenak, bueno, antzerkixe ikasi noen garaian, bueno, hor, Julia Marin eukigoen irakasle bat, eta asko hitz egin gauen euskal kixen inguruan, euskal kixeak ze erraminta politiak dien, baita fikzinua sortzerakuan, ba hori erraminta dramaturgiko moduan erabiltzeko, eta beti eukidot olako errestasun bat, bai. Eta ideia eukinoen, beida, erlauntza pelikula grabatzen, orduen eukinoen ideia, ez dakiz zela korriru jaten, eta hori ustailen grabo gauen, orduen, basan, bueno, denporia daukat, esaten hauen, hau, o ondo ingot, o bestela ez dote ingo. Orduen, idatzi nahuen ustailean ziar, eta gero, ba hori, ezagun desberdinei bialdu nuntzien, ba, testu zatitxuak, eurak zela esango leukien galdetuz, eta nire lana suposatu nuzten, hau eitxiak. Baina... Baina gero guzti hori ahoskatzea, hori da zaila, eh? Hortxe bilgitzen, rara. Ondikan igual buruz ikeko gai izango nintzakela, oso zoriko. Hortxe. Bimila eta lau, zei eta zazpi. Argazkia bera izan da izu herria. Gaztetxo. Izua da argazkia. Hori atzekoa... Hain behar, beste beze. Ez dakit zenbat. Sortzi bat urte. Ez. Bizarbari nahuelako da, eh? Hori da. Bizarbari nahuelako da, bai. Bueno, aziko geha 2007ko irudiekin. Ui, eskerak petzetan nagoen esan izabela 2007, eta ja dardarak asinaz. Bukarako utziko dugu. Jabarera batzu, urte batzu. Honena bukarako utziko dugu. Aziko geha 2007ko ekin, zuk bertan baitzen ditun, 25 urte. Bai, otabostotaxei, bai. Bai, okitabost bideo honetan, gazte-gazte, eta zutan blai programan intzizun erreportaje bat. Gogaratzez da? Ez. Ba, aretsabaletan erreportaje bat egin zizuen, zu orduan goenkalen zen biltzan, eta, bueno, zu kontatu zenu pixkat, zure ibilera zintzean, zure kurrikuluma, eta, bueno, trapuzarren bat, ez, edo... Gauza gehiagik kontatu zenu nik ustez. Ikusiko dugu. Venga. Begira.
Ni duela goita bost urte jaixo nintzen hemen Atxabaltan, 18 urte ingurukin Bilbora joan nintzen kazetaritza ikasten, baina hori bai, aste bururo Atxabaltara etortzena. Atzeko taberna hortan, bueno, nik urte asko inbitzut atzeko taberna hontan, jetzat Atxabaltako lekurik polikenetako bat, Urkuluko urte gisa da. Kabero, pikabero, pikabero, bai. Han urrin hau badau presa, oza, presa bat egin hau bien, eta badakit presa ingururat etortzen zala jendia. Ni no se torri, ¿eh? Ni que esto te que yo te... Picadero, picadero. Va, que ser que encontró. Orduko erropa kondika mauzkatela. Eta erabilitien ditu. Ama bosturte pasadia. Manu, moda gueltatu itomenda. Orduan esan, orduan esan duzu, orduan etzinela Urkulura joan, geroztik amair urte izan dituzu joateko. Bai, ez nas joan. Ez. Osa, bai, ainiketan itien. Osa, esan gurot. Gueltak emuten. Kruizin daulako gez. Kruizin daulako gita. Gertu da. Bueno, jarraituko dugu, bale? Oain bakizu ze pasadan, sartu nahi zenen ilea, arratzaldeon da, ilea deitu izut aldez. Eta nigoz, gero zen de buruai, abe, ez, kepa. Baina, zu goen kalen hasi zinean eta bertan zinean aldez. Urte batzuk eman zen ditu nor, eta nik ezagutu nun aldez bezala eta ilea ala deitu izut. Eta hain ikusiko dugu bideoa da goen kalekoa, bale? Goen kalen zenba gauza egintzen ditun, tartean erreformatorio baten ere bukatu zen, hon? Bai. Bai, bai, ze txintxo... Amak nola zuen izenaz? Agurtzan, eh? Agurtzan, eh? Agurtzan, eh? Baita errese. Agurtzan. Eta ze txintxo planta ekandan, goen kalen txintxoa zen, baino erreformatorioa... Erreformatorioa juntzan. Zergatik, behira, honen gatik. Nire gatik egin zen nion tiro, nik ordaindu beharko nuke. Ez, ama. Nik erabaki nuen pistola hartzea, ez duk. Gainera, abokatuek diote, uste baino lagurragoa izango dela zigorra. Tirua egin nuenean ez nengoela burutik ondo. Hori esango dute, eta ez da biltza oso, kera ez da. Impresiño por bat eitzen dago, Orduan, zukor norbait akabatu zenuen? Koldo emunutzen tirua. Koldo tiru emantzion, etzun akabatu. Ez, urte hortan sartu ditzen gu, eta denboraldi hortako lehengo kapituluan ikusten zan, zer gertatuko zan bukaeran, zara koldori norbaitek tiro bat emute dutzela. Eta guk ez genek isen, oza, guk pasau gabeen denboraldi osua, jakin gabe ez deintzan tiro, eta goratzen az, azkeneko aztietan, derrepende, zu nik? Nik zeatik. Nik hiri behar dut. Bai, bai, eta hola xe izen zan, bai. Aurreneko kapituloan tiro bat ikusi izan, eta 200 kapitulo eta gero, urte bukaeran, ja azkenen zuk zure burua errudun zaina. Hori da, hori da. Jota zen hori. Bueno, eta oain, bai, 2004ko irudiak ikusiko ditugu. Bai, gaurko zarrenak. Hemen zen ditun ja, 23 urte, geotako gaztego. Eta gaina, esango dugu, zuk musikai buruzko atal bat ere telebiztan egin dezula. Bilurra! Agus, zuk kantu jira oso ondo indezu gaur, aitzak egin egizta, baina bestera bat egitezun kepak. Kepak beste estilo batera. Gremiokoa, gremiokoa zan behar. Bai, behar ere playlist bat aurkeztezu, baina beste estilo batean. Ideiak edo hartu nahi behituzu, ikusiko dugu. Atento, gure. Venga, bale. Kepa, 23 urtekin, dana ematen, behira. Badakizu Kepa beti biltzen dela, tabernarik taberna lista hori egiteko, eh? Amarretik batera. Amarretik batera. Abre tu mente. Abre tu mente y descubrirás. Akordetan nintzen eta ez da gizatik 2004 esan da honien, esan dut, ez nintzen akordetan oso ondo zer izen zen, baina hasi zaren nien, esan dut, hori izen zen. Seguramente, bai. Eta nola sentitu zea zure burua ikusita? Joda, impresiño egiten dago. Abre tu mente. Abre tu mente. Ixo, hau ikurte pasan dira. Baino kortare oso ongi, dantzari? Baino kortare dantzari, arri zen. Ez dut ikusi etxebez, ez dakit zeintzuk egin. Etxar argazki horrek irudi horrek zema balio duen. Jon Garate, ezkerrik asko, ez horregatik. Mezu batzuk ditut, zuretzat.
Bai. Hainbat eta hainbat jaso ditugu, eta nik batzuk irakurriko izkizut. Bai? Vale. Ea jendeak zer dioen. Lehendabizikoak dio, oraintzeko bakarrizketa hori euskalkiena ikaragarri ona izan zen, eta gainera Etxalarren bukatu zuen bere bidaia Nire Herria. Eta gure arront ongi egin zituen. Kar, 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 kar. Bai, emotikonoekin. Ondoren, ze jatorra Kepa eta zenbat gauza egiten dituen segi urte askotan. Urrengo hau, Kepa aktore bikaina zara, arratsaldea alaitu diguzu, bibazu guapo. Ze ondo. Mira, ze ondo. Urrengoa, Kepa, dauda beste euskalki batean. Kepa, ondion parre baten gabizak Atxabaltako Brianena egin ebian, bideotxoaz mundiala hori artistia eginda hauena. Hai? Eta azkeneko bat, altzo esan Kepari artista haundia dela. Altzo esan Kepari, hau etxistetan, atziute. Altzo esan Kepari artista haundia dela, bibazuek. Txistetan, na? Bai, bai, bibazuek. Horrelako ikusentzuleak guztu hartzen dira, eta horrelako mezuak ere guztu. Bai, jo, eh? Bai, Kepa, barre librea bai, baina demora libre asko izaten duzu, ba, dukazu demora librerik? Horten gutxi, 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 gutxi. Daukoen zuertia da, gure lana. Martxan, bai, asko gustatzen jakula gure lana. Horre daukoen alde hon da txarrekin, baina, bueno, bintzate, bueno. Eta, haizu, mezuetan aipatzen zuten, Aretxabaletako zerbait, agian batzuk ez dakite, zertaz ari zen, ikusko dugu? Bai. Begira, begira. Seguro zu esatia. Hau da, egoeria. Ezin mobilu dabil jentia. Zaldur zure den dia. Ta zerra utabernia. Madarikatu aurtengo urtia. Baina txabaltarrok ez dou amore mungo. Biziposa ez duzku inokerungo. Zerdagurosuna, bisigupo atuna, arraite bisietan daukotzuna, bildotxo azpizuna, da kalitate duna, karnize janto pauko dozuna, ze atxabaltarrok ez dau, amore mungo. Biziposa ez... Pero... Ze irudimena, ez da? Bai, bueno, hori, irudimen hori, da gehiago, Ibai Zangitu eta Mikel Alberdina, diela bideua grabatzia sarduratzen dienak, Atxabaltako bi mutil, bueno, bisak hemen lanin jakuak, eta, bueno, baya, eurak ja badaroi ez, 8-7 urte, Gabonetan urtero, komertzio txikina bultzatzeko bideua egiten. Oindala, 4 urte kontaba guien nirekin, orduan Freddy Mercuryn nabesti baten bersino bat izan zan, eta, baina, bueno, artifiziak eurak izaten die. Gero niri enkargatzen duztia, besti xan letrak eikia, eta hor agertzia. Baina, antzerkia eta antzokia ongi dago, baina errigintza ere, bai, ez da? Bai, eta nik uste dut horretik funtzionatzen dago, biela, inondo, bai. Gozada badalako, herriko jendia ikustia prest, ba, gurutze baten, zintzilik, bueno, preso ikusteko, eta Freddy Mercuryn ingagoenian be, ba, hori jende pila bat batu zan, eta aurreko urtean La Casa de Papelen orako parodia moduko bat ingagoen, eta jendia prest, aktore moduan agertzeko, eta hori gozada bada, horrek ez dauko presioik. Herri parte hartzaia. Bai, horrek ez dauko... Bueno, Donostia Antzerkia saria, 2008 bat, gaitzi duzue. Ez lehen da biziko aldiz, gainera. Hori da. Ez, ez da lehen. Bai, hori da. Larun batean jasoko duzue. Hori da. Saria, eta non ikusi ezakegu... Ba, larun batean bertan, baina hor sarrerekin, ba, bueno, ba, gonbidapenak bi eta jende asko ketorri gure dau, eta zaila egongo da lortzia, gero... Soldaut edo. Hori da, bueno, a ber, espero deigun baiet. Eta gero, maiatzian egongo gare askoitin, maiatzaren 8, eta ekainaren 26 Bilbon. Espero... Badoak entzuten dituen gizona. Hori gehiago urtengo diela, eta udazkenera begira bebai. Aipatu goren itxuzke baita, Xabier Ormazabal, Getari Etxegarai zuzendarixa, eta David Alkorta teknikarixa, zer bestela beti berdinon izenak esaten di, eta beti gora aipatu izan dut talde lan hori. Bai, eta hoxe, aipatzia goren hori. Gainera, Sarixa jasotzera Getari eta Xabi goko die, bestiok...
lanien hongo garelako. Osa, prest edo ateratzeko prest, osa, que... Señale hona, oso ongi. Bueno, ba, gure talde bagara, eta guk ere gure talde osoari bezarka hondi bat bi batzuek talde osoa osatzen duten guztiei, Kepak indago keinu hori baliatuz. Kepa Errasti, ba, haundi izan da. Orain arte pasillotan ikusten zintu gure menatzera eta aurrera, ba, gaur horre xe izara. Jorre mentxe. Eskerrik asko, eta oso gunean barri librean, eh? Bai.